Mendekosteak ekainaren 6, 7 eta 8 ospatuko ditugu, eta, bueno, urtero bezala, jai polit batzuk nahi ditugu, eta ekitaldi, 30 ekitaldi inguruko programa da, antolatu dena, jai batzordeari eskerrak eman, ez? Urtero egiten duen lanagatik, Ostiralean hasiko dugu, ekainak 6an Zabarre eta Maria Labaien etorriko dira, eta eskatzen duguna da, ez helduak bakarrik baizik eta ez gazteak bakarrik eta helduak ere pirataz eta jasteko, eta urtero bezala pirataz mozorrotuta etortzea jendea, ez? Pixka bat animatzeko gaia. Esan dugun bezala, 30 ekintza baina gehiago daude, Lezoko elkarteak antolatuta, Xantik gero zehaztuko dizkigu pixka bat ekintza horiek. Horrez gain, festa denona direla argi utzi nahi dugu, eta mugimendu feministarekin batera, azken aldian bezala, telefono bat jarriko dugu, eta indarkeria matxista ez dugu nahi, herri honetan. Orduan, telefono bat egongo da, gero jarriko esango dugu pixka bat ze ordutegi eta nola funtzionatuko. Eta hori esan jendeari animatzeko, pirataz jantzita etortzeko, eta gurekin parte hartzeko, ez? Orain Xantiri pasako diogu. Bueno, Mendekoste jaiak Lezon oso errexak eta oso maitatuak dira, zen errexak dira, jarduera oso berezia dakatelako trapujare duen bezala, daka gure personajearen jorraketa dago, eta horrek asko errazten du. Eta, Jonek esan duen bezala, jai batzordearen lankidetza bereziki laguntzen du gauzoek ondateatzea. Orduan, 30 ekitaldia ditugu, adin guztietakoak prestatua, aurre emanaldi ugari daude aur jolasa, daude puzgarriak, daude ere zera buru handiak, aurrak bere mundua, bere espazio izango dute, badaude ere helduentzat, edo helduagoentzat, badaude erromeriak bi egunetan, ostirala eta larun batean Andonio Jokiegi eta bestean Olgetan, badakagu gazteen kontzertuak ere egiteko larun batak hauean, Zibilitorrekoz eta Alarma Morea, dakagu igandetan egon oiden Lezon dantza emanaldia urten Aldaste eta Lazala dantzarekin, eta Aiton Bordak ere parte hartzen du bere dantza emanaldiarekin. Joan den urtean egin zuen lehenengoz eta oso gustora gelditu ginen denok ikusirik gure Aiton Amonek dantzan eta oso ondo egiten zutela, errepikatu dugu, aminimatu genion, errepikatzen dugu, eta nik uste dut laburrean badagoela esaterik oso jaiak bereziak direla, eskualdeko aurrena dira, naiz eta urten berandu egokitzen diren, eskualdeko aurrena jarraitzen dute izaten, orduan abia puntua bat udara aurretikan pixkate jaietan sartzeko, eta egitaragua oso oparoa dakagu adin guztietako eta ondo pasatzeko. Eta Jonek esan duen bezala, euskeraz, errespetuz eta ingurua zeinduz, klaro. Leheno esan dugun bezala, azkeneko puntu bezala, indarkeria matxistaren aurrean salaketa telefono bat egongo da, programan egongo da telefono hori, eta ordutegia ere pikukalen egongo da, lokala, baina ordutegia ere programan eukiko duzue. Orduan ez da dira ezer gertatu, jai on batzuk izan daitezela, eta eskerrik asko, tortzegatik. Eta gero, azkena esango dugu, aurten kasik elkarren ondoan topatzen direlako, baina Euskal Jaiak izaten ditugu beti ekainaren 15. eta aurten Mendekosten atzerapena ekarri du elkarren jarraian egotea. Baina, Euskal Jaiak izango ditugu ekainaren 14, eta hortxe, beti bezala egongo dira herri kirolak, egongo dira ere iparraldeko jokoak kirolean, egongo dira dantza, eta egongo da sagardo festa bat. Berriro ere, egun bat oso ondo pasatzeko Lezon aukera bai Lezokoentzat, bai eskualdeko jendearentzat ere bai.